Gabon guztioi eta ongi etorri Eusko Ikaskuntzaren mahai inguru berri batera. Hemen, Radio Vitorian. Hiru gonbidatu ditugu, gaurko gaia zitzeiteko, gaurko gaia jorratzeko. Bat dago telefonoaren bestaldian, eta beste bi, hemen, estudietan. Beraz, hasiko gara aurkezpenekin, eta telefonoaren bestaldean dagoen Amaia Nauzia Pimo Uliarri, ezango diogu Gabon. Amaia, Gabon! Gabon, Gabon. Eusko Ikaskuntzako Gazteria Departamentukoa zara, beraz, Eusko Ikaskuntza Gazteria Departamentua daka? Bai, badauka, bai. Orain dela 3 urte edo martxan jarri genuen. Bueno, ikusita pixka bat, nahi genituela gerturatu gazteak Eusko Ikaskuntzara. Eta hola sortu zen. Hori izan zen beraz arrazoia. Orain dela 3 urte, premia hori ikusi zenuten? Bai, pixka bat ikusi zen, genituela bazkide gazteak, Eusko Ikaskuntzak ulertzen du gazte moduan 18-30 urte bitarteko pertsonak. Orduan, 30 urteetaraino gazteak gara, oraindik. Eta genituen bazkide nahiko eta ikusi genuen nolabait erantzun behar geniela haiei nahiei. Orduan, egin genituen bilerak bazkide gazte hauekin jakiteko zer espero zuten Eusko Ikaskuntzatik eta martxan jartzeko departamentu berri hau eta departamentu berri honetan proiektu berritzaileak edo. Hala ere, Euskal Herriko gazte askok ez dute jakingo zer den Eusko Ikaskuntza ere? Suposatzen dut ez, nire gazte kontzidatzen nahi, 28 urte ditut, eta nik Eusko Ikaskuntza ezagutu nuen, orain da 3 urte besterik ez, Bai. Bai, ni orduan tesia prestatzen nengoen, eta nire tesi zuzendariak esan zian, Eusko Ikaskuntza bekak zituela, eta aukera politatzela euskal kultura gerturatzeko, ez? Eta egia esan da nik ez nuen ezagutzen, eta bazkidetu nintzen, eta konturatu nintzen, aukera ederrak ematen zituela. Eta pena da, gazte askok ez ezagutzea, baina horrela da. Gure lana, Gazteria Departamentuko lana hori da, ezagutzeraztea, ez? Nik ez daukat ideiarik zeri buruz hitz egingo dugun gaur, zeri buruz hitz egingo dugu gaur. Zeinen dugu gure proiektu berriari buruz, datorkigunea, gure etorkizuneko gunea. Datorkigunea? Bai. Datorkigune hau jaio zen, pasaren 2009ko azaroan egin zen 17. Kongresua, Eusko Ikaskuntzako 17. Kongresua. Gasteizen? Gasteizen izan zen, bai. Eta, bertan Gazteria Departamentutik egin genuen gazteentzako kongresu paralelo bat. Hau da, ospatu genuen kongresuaren egun berdinetan, eta gure asmoa zen gazteak gerturatzea Eusko Ikaskuntzara eta baita ere kongresuen mundura. Eta orduan, ari deitu genion gazte foroa. Orduan, 3 egunetan zehar, etorri ziren 300 bat gazte. Osondo. Bai, eta, ikusita proiektu horrek arrakasta nahiko handia izan zuela, eta erabaki genuen, nahi genuela horrelako zeo zer egin, hau da, gazte foro bat, baina iraunkorra zena. Hau da, ez itxaron beharra, 4 urte, urrengo kongresu arte, baizik eta urtero, edo, kasu honetan, hilabetero, ospatuko zen gazte foro bat martxan jartzea erabaki genuen. Eta horrezatik martxan dago, baina nola bultzatu zenuten ideia hura? Ze jendearekin parte hartu duzu edo kontatu duzu edo nola izan den handik ona lortutakoa? Bai, esan bezala, egia esan da gazte forotik abiatu ginen, baita ere beste Gazteria Departamentua 2009an martxan jarretako beste proiektuetatik, eta lehenengo pausua izan zen pixkat jasotzea han parte hartu zutenen ideiak, ez? Zer espero zuten Gazteria Departamentutik, ze gai jorratu nahi zituzten. Ordan bertan ikusi genuen garrantzitsua zela gazteentzat plataforma bat edukitzea haien ahotsa entzuteko, ez? Orduan, parte hartzearen asuntoa oso garrantzitsua iruditu zitzaigun. Orduan, erabaki genuen egitea deialdi ireki bat, ez bakarri gure gazte bazkidei, baizik eta Euskal Herriko 7 lurraldeetako gazte guztiei, 18-30 urte bitartekoei,
esanez, gure asmoa zela foro iraunkor bat jartzea martxan, eta haien interesen artean baldin bat zegoen gaurkotasun gaiei buruz eztabaidatzea, aukera zutela gure datorkigune honetan parte hartzea. Orduan horrela jaio zen, eta, hasi ginen pixka delimitatzen, ez? Nondik norakoak, alde batetik zenbat pertsonek parte hartuko zuten. Orduan, Euskal Herri osatasuna hartu genuen, eta erabaki genuen 40 gazte izanen zirela. Orduan, egin izan genuena izan zen proporzionalki zenbat gazteria zegoen lurralde bakoitzean. Biztanlearen arabera? Hori da, gazteriaren arabera. Eta horren arabera, 40 pertsona horiek, ikusi genuen hori, 13 bizkaitar izan bat zirela, 10 gipuzkoar, 8 nafartar, 5 arabar, eta 4 ipar euskal herrikoak. Eta hola hasi zen, pasaren udaberrian maiatzan egin genuen deialdia, 60 pertsona aurkeztu ziren, eta horietatik 40 besterik aukeratu behar izan genituen. Beraz, aukeraketa egin behar izan zenuten, 20 kanpo. Tamalez, pena izan zen, baina, beti ere kontutan izan da, datorkigune hau jarriko dela martxan irailan, orain 25ean ja, Gasteizen hasiko dela. Eta baina gure asmoa dela urtero errepikatzea datorkigune hau, pentsatzen dugu 20 gazte horiek aukera edukiko dutela aurrerago parte hartzeko ere. Beraz, lehenengo bilera izango da Gasteizen? Zuek izanen zarete anfitrioia. 25ean larun bata? Hori da, 25ean larun batan, hasiko gara lanean goizeko 9:30, Judimendi gizartetxean, eta, hau lehenengo bilera denez eta 40 gazte asko direnez, pentsatu dugu lehenengo bilera hau iraunen duela egun osoa. Orduan, gonbidatuko ditugu ere bazkaltzera, horrela aukera izanen dute elkar ezagutzeko ere, eta abian jarriko da 9:30, ordu bat erdiak arte, eta gero 3:30 5 erdiak arte. Orduan, bertan parte hartuko dute gazteek, baina baita ere adituek ere parte hartuko dute, parte hartzearen inguruan hitz egiteko. Gurekin, esan dugu, beste bi konbidatu hemen ditugula estudiotan, bat Asieretxenike Ugarte, Azikerreko ikerketa eta inkestazaieko zuzendaria. Asier, Gabon? Gabon. Zuek, ez dakit, nola parte hartzen duzu datorkigune hontan? Lagun bezala, la enpresa bezala? Hasiera batean enpresa bezala, baina gutxinak ara harremanak ere egiten dira eta Eusko Ikaskuntza beraz deitu zizueten. Hori da. Haile ditu ziguten, komentatu ziguten pixkat ideia guzti hau, Amaiak komentatu duena orain. Eta harremanetan jarri ginen eta guk gure arlotik edo gure jakintza txiki horretatik zer aportatu genuen kontuen hartuta, batzorde moduko bat eratu zen. Datorkigune honetan laguntza eta aholkularitza bezala edo aritzeko. Eta ze aholku eman dituzue? 40 lagun dituzue, 60 izena eman zuten, horietatik aukeraketa bat egin behar izan zen, egina dago, Gasteizen hasiko da hau dana, lehenengo bilera datorren larun batean 25ean, irailaren 25ean, baina hau gero nola ematen diogu forma, nola egiten dugun aurrera? Horre jende asko dabil lanean, ez? Eta guke batzordean nitaz aparte bade beste 2 pertsona, Alfonso Dugoa eta Maria Jesus Kaba, hauek irakasleak, eta beste arlo askotan oso ezagunak dira. Eta hiruron artean, Ainara Eusko Ikaskuntzako beste langile bat eta Amaia, boston artean nolabait, prozesu guzti honetan, bibliografiaren inguruan, eta pixkat nola saio bakoitzaren egituraketaren inguruan, gure aholkuak hortik jundira pixkat. Baina, azaldu pixkat nola egituratzen den horrelako gune bat, nola hasi lehenengo egunean, eta hortik aurrera zer egin behar duzu? Pixkat, kontua zen apur bat, gazte hauek jarritako gaien inguruan, 8 bat gai edo zeuden aukeran, eta aurten 2 zian martxan jarri beharrekoak, ez? Orduan, horre aukeratu genituen 2 gai aurten martxan jartzeko, printzipioz, 60 pertsona hauei elkarrizketak eta intzizkietenean, haiegia eman zuten holako lehentasun batzuk edo gai horietan, orduan horretan oinarrituta eta gero gaien arteko loturean edo oinarrituak, aukeratu genen aurtengo, lehenengo bezala parte hartzearen inguruko
lanak egitea, eta urrengo saioetan izango zen gazterien arazoen inguruko lanak edo. Beraz, arlo esaten duzunean ez da etxe bizitza, aisialdia, ez? Ez, da, beraiek sortzi gai orokor edo gaztei Euskal Herrian implikatzen zaien gaiak edo haiek zituzten interesen inguruko gaiak dira, gaiak edo blokeak edo. Eta badituzu buruan, sortzi horiek edo batzuk behintzat? Batzuk bai, aurtengo biak dira parte hartzearen inguruan eta Euskal Gazteien inguruko arazoak edo, beste batzuk ziren globalizazioan inguruan, laguntza edo, baina... Bai, ziren euskal identitatearen inguruan ere, eskatzen genion, gero beste gai bat... Genero ingurukoak ere, genero indarkerian inguruan... Hori da, baloreak ere gazten, baloreak aldatu diren edo ziren aldatu, eta bai, gutxi gara da horiek ziren. Pentsatzen nuen, beste esperientzia batzutan edo horrelako lanak egiten direnean edo, langabezia, etxe bizitza, baina planteamendu ez da hori. Printzipioz, ez dia bloke moduan edo, ni pentsatzen dut, urrengo gaia, zagoen da parte hartzea orokorrean, urrengoa Euskal Gazteien arazoak, pentsatzen dut horretan sartuko direla horrako gaiak, ez? Igual gai politikoak izan daitezkenak, baina etxe bizitza ere, lana, ikasketak, ez da egit, holako... Baina parte hartze esaten duzunean, lehenengo arlo hori, parte hartze gizartean, parte hartze... Hori da, ez da behatu beharrekoa. Azkenean, hori ja gure nire iritzia da, baina hori, gaur egun parte hartzeaz hitz egiten danean, gauza askotaz hitz egin daiteke, eta eremu askotaz. Nik horretan beti, adibide berdina jartzen dut. Jatetxe batera joan gaitezke, eta aukeratu aldegu, zer nahi dugun jan, menu baten arabera, baina etxean gelditzen balin bagara, aukeratu dugu, zer jan horretaz aparte, nola egingo dugun, zelikagaiekin, nun erosiko ditugun elikagai horiek, orduan parte hartu aldegu modu eta maila ezberdinetan, ez? Orduan hori da, nik uste lan guzti hauetan erabaki beharko duten eta eztabaidatu beharko duten guzti hori, osea, zer da parte hartzea, parte hartzen mailak eta horretan, ez da parte hartze informatu bat izatea, parte hartze aktibo bat, pasibo bat, gauza asko. Guzti horretan, adituak eta etorriko zaizkigu, pixkat guzti horretan sakontzeko, gu ere horretan janzteko, eta gero aurrera begira ere, haiek, gazte hauek, erabakiek hartzeko, zelan gazte arlo horretan, zelan parte hartzea sustatu arlo ezberdinetan. Zerbait, gehitu nahi zenun, Amaia? Bai, esan nahi nuen, azken finean, lehenengo bilera honen helburua ere, hori dela, pizka bat adostea gazteen artean zer da parte hartzea. Zierrek esan duen moduan, parte hartzea hartzen dugunean, uler dezakegu parte hartze politikoa, baina baita parte hartze soziala, ekonomikoa, kulturala, badaude era asko eta arlo asko parte hartzeko modu. Orduan, gure helburua lehenengo bilera honekin da, gazteek pizkat horren inguruan pentsatzea eta lehenengo definizio antzeko bat lortzea. Eta urrengo bileretan helburua izanen da, azken finean egonen garetze egiten parte hartzeari buruz irailetik urtarrila bitartean. Gero otsailetik ekainera beste bigarren bloke hori landuko dugu. Orduan, orain edukiko dituzte lehenengo 3 bilerak parte hartzearen inguruan bueltak emateko, zer da parte hartzea, nola parte hartzen dugun gazteok, eta bigarren fase batean helburua da haien proposamenak egitea. Adostu dugu zer da parte hartzea eta gazteok nola parte hartzen dugun, baina orain pentsatu behar dugu zer egin nahi dugun horrekin, zer egin nahi bali badugu, ezta? Gazteok horrela parte hartzen dugu, baina hau eskatzen diegu instituzioei guk gehiago parte hartzeko edo guk hau eskaintzen dugu edo proposatzen dugu. Orduan, hori da pizkat planteamendua. Nola lortzen duzu, Asier, horrelako gune bat aspergarriaz izatea? Lehenengoa pizka gorra izango da, ez? Esan duzu, orkezpena eta goizez arratzaldez, Baskaria, luzeago izango da. Baina nola lortzen duzu, gazte horiek etxera itzultzea eta zen, oso interesgarria izan da, gainera ondo pasatu dugu, gizu, mai bat, eta 40 aulki, gehi batzordea,
ez dakit. Bueno, egun horretan batzordekoak ikusle bezala bakarrik egongo gara, ez? Gure lana da aurretik gauzak apurua prestatzea eta laguntzea, baina gero egunean bertan hor gazteak beraie dira nolabait protagonistak ere. Aditu batzuk egun bakoitzen gaiaren inguruan eta helburuen arabera egongo dira, baina zelan egin divertigarria edo, nik uste dela igual, irratian o telebistan bezala azkenan dinamikotasun hori sartzea, ez? Ez izatea 2 orduko txapa bat, ezak izan aditu etortzen dena, eta adituei zehaztu diegu ze denbora dakate, gutxu era 20 minutu bakoitzak, azkenean azalpen edo aurkezpen labur batzuk edo egiteko, emateko gure ustez, haien lana da ematea 4 klabe, hoien inguruan, eta gero gazteak dira lan egin behar dutenak. Haien iritzia, haien eztabaidak, eta klabe hoiekin eta beraiek daskaten iritziekin, jutea sormen lan bat egiten horren inguru. Ismael Blanco, César Martínez eta Javier Elzo bezalako adituak. Hori da. Bakoitza oso esparru batzutan antzekoak, izan daitezke elementu batzuk, baina beste batzutan oso ezberdinak izango dira, ez? Orduan, azkenean ez dugu nahi berez kiston klase magistral bat ematea haiek, baizik eta gazteei elementuak ematea parte hartzaren inguruan, gero beraiek osatzeko berain iritzi propioa, eta aldan neurrian guztien artean adostasun puntu batzueta itxeal balin bada, adostasun puntu horiek lortzea, ez? Baina nolabait ez bakarrik adituek eman aldituzten tesi horietan oinarritua, ez? Baizik eta haien elementu horiek hartu eta gero beraiek beraiena egitea. Adituek ere nolabait gaian hauetan nagusiki adituen artean ere ez dago olako puntu amankomun bat. Bakoitzak ere badoka bere filosofia propia, bere iritzia, orduan gazteek ere beraiena sortu beharko dute. Eta ez dago definizio zehatz bat onena dena edo adostuena dena. Gasteizera zein izango da aditua edo zeintzuk izango dira? Okerz banabil 3 etorriko dira. Bakoitzak 20 minutuko aurkezpena inbeharko du, bakoitza bere eremuan, batek analisi o sistema analizien inguruan lako metodo berritzaile bat aurkeztuko digu parte hartzaren inguruan. Cesarrek pizkate filosofia orokorragoa edo ze korronte dauden eta lakoak parte hartzaren inguruan, eta gero Javier Elzok gazteriaren eremu horretan aditua da, urtea gara matza ikerketak eta egiten. Batzuek deitzen diote gazteriaren soziologoa. Hoxe. Igual gaztea ere hainbeste lan egin haiekin. Baina hori, besterik gabe, bakoitzak bere esparruan parte hartzearen inguruan, dagokionean, beraien pistak edo elementuak edo botako dituzte. 3. gonbidatu bat, falta zaigu, hemen estudiotan. Uste du gainera, orain dela hilabete batzuk gurekin ere izan zala Eusko Ikaskuntzaren beste proiektu batekin. Blanca López de Juan Abad. Blanca, Gabon. Gabon. Gasteiztarra, 28 urte, Euskal Filologian lizentziatua eta datorkiguneko kidea. Zer dalata? Datorkiguneko kidea izan baino lehen, Eusko Ikaskuntzako kidea nintzen, esan duzu bezala, eta, ja elkarlanean ibili naiz, ezagutzen nuen Amaiak, eta Ainara, eta bar, eta, egun batean, Amaiak deitu zidan, eta kontatu zidan proiektua. Orduan, gehiagi pentsatu gabe, baietz esan nion, oso beharrezkotzat jotzen ituen olako proiektuak, eta nolabait ikusi nuen nik barruan neramatzan inkedudeak konpartitzeko aukera. Eta ez duzu beste aukerarik zure kezka horiek azaltzeko edo honen premia duzu? Esan hau herriko gaztetxe batean egin daiteke, ez? 40 lagun elkartu, eta esan, gu gara jaun eta jabe. Zeri buruz itzengo dugu gaurko egunean, larun bat, irailaren 25. Egiteagatik, egin daiteke? Bai, egin daiteke, eta egiten dugu aldugun neurrian, baina lagun kuadriakoak nekatuta daude. Etziko burua ustekin, eta
Egia da, horri buruz laguntaldetan eta gutxi hitz egiten da, beti daudelako batzuk ez, nik uste dudalako, beti dagoela gehiengo batek esaten dizula, beitu, ez nago zure arazoentzako edo ez daukat bururik horretarako. Nik ona nator, zeser hartzera eta ondo pasatzera, txiste batzuk eta etxera. Bai, normalean horrela da. Eta bueno, holako gai sozialak edo politikoak ezakit nola ditu, hitz egiteko foroak bilatu behar dituzu, ez da posible, ez dela egunerokotasunean. Aldatu da hori, zuen ustetan? Gero eta gutxiago hitz egiten da horrelako gauzetaz kuadrilletan? Bai, ni uste ez, eta batez ere, hori, esaten zenuenean ea beste aukerarik ez dagoen honi buruz hitz egiteko, ni uste datorkiguneak eskaintzen dizuna da beste lurraldeetako gazteekin hitz egitea, esan nahi du, zure kuadrillan hitz egin dezakezu edo zure inguruan, baina batzutan, hori, itxita gaude, gure ingurura. Bai, ez dakigu adibidez, Baionako gazteriaren arazoak zeintzuk izango dira, ez? Horrela da, guretzat askotan iparralde da, ez ezagun bat, eta ez dakiguan ze arazo dituzten, nola pentsatzen duten, nola bizi dituzten gure arazo berdinak. Orduan, aukera hori edukitzea eta gainera horrelako espazio batetan, nik uste garrantzitsua dela. Eta ez dakit nekatutak gauden, gauza berdinetaz hitz egiteaz, baina guk egin ditugun beste proiektuetan nabaritu dugu, behintzat parte hartu duten gazten artean badagoela nahi bat, parte hartzeko nahi bat eta behar bat. Batzuen artean, ez? Bueno, claro, batzuen artean, agian guri gerturatzen zaizkigunak ja daukaten nahi hori edo. Beitu, nik kazetaria naizela, gazte askok esan diate, beitu Isma, ni informatibo bat, 10 minutu entzuten baldin baditute egunero informatiboak nahikoa dut. Ez dut gehiago jakin nahi. Ja, 10 minutu horiekin badakit zeo zer hori dan, eta bestea, edo egunian zehar musika entzuten dut. Suposatzen dut honekin berdina gertatuko. Leno, aipatzen genuena, ez? Parte hartze eredu ezberdinak. Gero Facebook bat, ez dakizen bat talde dauden, lagun taldeak, eta hor parte hartzen dute interneten bidez, haien artean, sare informalak akaso, baina parte hartze eredu badare. Nik uste, marko honetan ez da beharatu beharreko kontu bat hori da, ez? Oin dela 30 urteko ereduak gaur egun ez dute balio, ez? Auzo elkarteak, kirol elkarteak, olakoak, badira parte hartze eredu bat, baina gaur egun hoiekin batera badaude beste asko, eta beste asko berriak. Askotan ez dituguna kontuan hartzen parte hartze bezala, baina badira. Orduan, nik uste doi, pixkat parte hartzearen kontuarik, karga apur bat, kendu bartzai, igual artean eukidulako oso karga instituzionalizatua edo politikoa, baina baditu beste alderdi batzuk. Eta berez parte hartzea modan dago. SMS-a direla telebistan, edo erratietan, edo olako kontu asko, pizton exito dakate, edo web horrien bidez, olako, ez da, eredu asko daude. Kontua da horiek ez ditugula ikusten parte hartze eredu bezala. Orduan, nik uste zabaldu egin behar dela parte hartzearen zehabanik hori, eta ikusi zenbat eredu dauden, eta zergatik batzuek erabiltzen dituzte gehiago, gazteek, ezaugarri dituzten, eta gero horiei beste buelta bat ematea, ez? Eta nola izango da, Amaia, gazte eta zari gara, baina ilustren bilera bat bezala, esan nahi dut, eta batzorde ospetsu hau, ez dakize ondoriotara heldu den, hori 2013an, edo ez? Edo da 40 lagun horiek handik ateratzeko 53an ez dakit 2010an baino asko sobeto pertsonalki edo ez, zertarako den hau? Bueno, espero dezagun horrelako edo parranda batzuk egiteko 3 urtetan zer. Espero gu denetarik egotea, ez? Gure helburua bentsat, batzorde ospetsu bat bilakatuko balitz, pentsa guretzat arrakasta ziurtatuta, ez? Datorkiguneak dio horrelako zeo zer, eta denetarik egon badu, ez? Baina gure helburua bai da Eusko Ikaskuntzak hartzen duen konpromisua hori da. Bertan ateratzen diren ondorioak ezagutaraztea. Ez direla gelditu hor betiko moduan, ez? Horrelako foroak sortzen diren liburu batean edo CD batean.
eta hor gelditzea eta kitxo, gure helburua da komunikabidetara zabaltzea, baita ere instituzioetara helaraztea eta horrekin zeo zer egitea. Txosten horiekin hortik proposaketak ateratzea eta horrekin zeo zer egitea. Hori izaten ditzateke gure helburua. Baina nik uste, horrelako gauzetan parte hartzen duzunean beti pertsonalki aberazten zaitu ere, pertsona berriak ezagutzea, beste pentsatzeko moduak ere ezagutzea, toleranteagoak edo izatera ikastea, eta gero bukatzen denean parranda egiten badugu, hobeto ez da, baina denetik egon barko litzateke hor. Demagun Judimendi gizartetzen gaudela, Blanka, parte hartzea, zein da zure iritzia? Nire iritzia. Zer esan nahi duzu parte hartze arlo horretan, edo, bueno, badakit, oso zaila dala. Egon gozara beste 39 lagunekin entzungo dituzu beste batzuk, eta orduan hortik sortzen da eztabaida eta bueno, azken finean hori da, ez da, litz egiteko leku bat eta hor sortzen da hori, eta bakarri sor daitekean, baina printzipioz ze esan nahi duzu parte hartze horretan? Bueno, esan duzun bezala oso zabala da, eta bueno, 11 ikuspuntutik hitz egin dezakegu horri buruz. Baina, bueno, adibidez, gaur arte, baina, bueno, ematen du, parte hartzea adibidez da, hori, 4 urtean behin botoa eman, edo pixka bate politika modu zuzenago batean afiliatu partidu batean, horiek dira aukerak. Baina parte hartzea beste gauza bat da ere bai, no? Ez dakit, adibidez, auzolandegiak okurritzen zaizkit, auzolandegiak, voluntarioa, foroak, datorkigunea bezalako foroak, beste aukera da. Eta gazteria ikusten duzu politikaren gandik gero urrutiago eta beste parte hartze mota horien gandik hurbilago? Bai, dudarik gabe. Nik uste dut gazteok egiten den politikarekin daukagun... Bueno, politika alderdien gandik. Hori. Politika partidista horrekin ez daukagula iritziona honik, ez? Eta desitxuratuta daukagu politikarien irudia, eta bueno, orduan horregatik beharrezkoak dira olako bide berriak, olako foroak, edo bueno, ikusiko dugu gaur egun nahi bez, teknologia berriei esker, bueno, zabaltzen zaigu ere bide handia. Eta gero beste modu batzuk ere, nik ikusten ditute azkenengo urteotan parte hartzean, adibidez, hemen Gasteizen errekuperatu egin dira auzolanak. Guztiok elkartzea goiz batean, ez dakizer errekuperatzeko. Gasteizen adibidez frontoi bat. Hori da, frontoia, gero egontzen elako parke baten ere berreskurapena, eta inkluso tete nekatzi lur batzuk ere olako auzolanekin eta egin izan dira, eta bueno. Ez dakit hau politikarien gustukoa den? Bueno, orokorrean, horrelako parte hartzeak, beraientzako lasaiagoa da, 4 urtetan behin. Hori seguro. Depende de ze politika filosofia dakaten atzetik, ez? Baina orokorrean ikuste baiet. Naia dutela nahiz parte hartzea sustatzen duten eremua batzuetan, parte hartze hori kontrolatua, izatea da gustatzen zaiena, ez? Horregatik lehen osaten nuen, azkenan parte hartzearen barruan ere mailaketa asko eman daitezke, eta gauza bada, parte hartzea hauteskunde batzuetan non dena erabakita dagoen eta soilik banaketa edo erabakitzen duzunzuk, edo parte hartzea, inkluso ze kandidato izango dian aukeratuak izan daitezkenak, ze programarekin, mailaketa asko egon daitezke hor. Orduan horregatik izan du, azkenean parte hartzea sustatzen dutenen instituzioetatik eta administraziotik eta bar, askotan ere ikusi behar da, ze parte hartze mota da sustatzen dutenak, ez? Gauzaen inguruan erabakitzeko parte hartze hori bakarrik, edo gauzaen inguruan ze gauzetaz hitz egiten dugun, nola eta zelan erabakitzen ditugun gauza horiek ere kontuan hartzen duten, ez? Adibidez Gasteizen, orain dela gutxi egin zen proiektu esperimentu bat, estali nahi zuten erdiko partea,
Eta orduan, ez dakit nori buratu zitzaion, mezu baten bidez, biztanleek erabakiko dute, estali nahi duten edo ez. Bai, udalak bultzatu zuen ura. Eta, jende guztia, ez, nola egingo dugu hori, zelako zuiltzaileen ideia, ez? Hori egin daiteke, baina benetazko asuntuekin, ez? Ulertuta. Baina, hemen egin dugu datorkigune txiki bat. Amaia, baina ze ondoriak nork idazten ditu. Esan nahi dut, gero ez dakit hau errazadan. Kasetariak. Datorkiguneak zer dio parte hartzeari buruz. Hori noren lana izango da? Gazteek ere bai? Erabaki beharko dute zeintzu diren ondoriak? Bai, hori beti. Eta esan dugun bezala, gazteak dira protagonista eta beraiek eraiki bat dute datorkigunea. Azken finean guk egiten dugu proposaketa bat, ez? Baina beraiek eraiki behar dute zer izanen den datorkigunea. Eta ondorioekin berdin gertatuko da. Agian hori gogatzen dut hasierrekin behin batzorde zientifikoan gemintzala horri buruz hitz egin genuen, ez? Azkeneko txosten hori agertzen denean, hori parte hartzearen inguruan urtarrilan bukatzen dugunean eta azkeneko bileran gazteek ondorioak proposatzen dituztenean gerta daiteke eta pentsatu gertatuko dela bi korrontea gertzea, adibidez, ez? Edo, batzuk gauza baten Euskal Herrian 7 izango dira. Eta hori ere bildu behar dugu, eta jaso behar dugu, eta beraie jaso beharko dute emaitza guzti horiek beraie jaso beharko dituzte. Guk gero, beti ere guk badaukagu gure herramientak edo, eta badaukagu webgune bat, eta hor zintzilikatuko ditugu beti bileren aktak. Orduan ez diegu haiei eskatu behar, erredaktatu orain akta bat, ez, beraiek egin behar dute txosten antzeko bat, eta gure lan izanen da, hori webgunean zintzilikatzea, eta forma txukuna edo ematea. Zuekin hitz egin ondoren lasaitu naiz, pizkat. Esaten duzue datorkigunea bazaltzen duzunean, topaketa espazio bat sortzea. Halabeharrez, ziurgabetasunez beteriko etorkizunari aurre egin beharko dutenekin. Bai, baina... Hainbesterako da? Nik uste bai, ziurgabetasunez beteriko etorkizuna. Bizigaren momentua ustut horrelakoa dela, ez? Gazteok ezakit beste, beti garai bakoitza baditu bere arazoak eta bere larritasuna, baina gaur egun bizi dugun momentua ez da, ezagit, onena, ez? Historian, eta hor dago bai langabezia, bai etxe bizitzaren asuntoa, eta baita ere politika asuntoak, eta, aurrera begiratzen duzunean, bintzat, adin batetara iristen zarenean, eta zure etorkizunean pentsatzen duzunean, zalantza sortzen zaizkizu, eta, datorkiguneak erantzuna eman barri nahi dio zalantza hoiei. Hainbesterako? Nik uste dut baiet. Edo gehiago. Bai, incertidumbre momentu batean bizi gara. Eta krisia ez da bakarrik ekonomikoa. Baina ez da beti horrela izan. Gure guraso edo aitite amamen garaian ere bai. Behar bada, bai. Nik uste bain gehiago dala, ez? Bere garaian, gaztetatik nik uste, ez da egit gure gurasoa, baina gure aiton amonak nahiko erabakita saskaten haien bizitzak, ez? Ikasketak ez zien ematen alako aukera... 34 urtekin ez dakik gaztea ziran. Hoi seguro ez ez. Baina zai hori, azkenean nik uste determinismo gehiago zegoela. Oin dela urte, 50 urte jendearen bizitzetan, nun jaio, alako bizitza, ez? Baserria lotua bere garaian, edo hiriburuetan, hirietan, industria, fabrika, kolako, nik uste, zuzenduagoa edo bintzat ziurgabetasun hori txikiagoa sakatela. Gaur egun, ja ez bakarrik egungo eredu ekonomikoen krisiaren ondorioz, baizik eta eredu ekonomikoa beraren adieraz lehengatik ziurgabetasun asko handiagoa da. Aukera gehiago dago. Hala ere, hemen guztiok esaten dugu dana oso gaizki doala, baina inork ez du aldatzen. Esan nahi dute, esaten dutenean aldatu beharra daukagu, horrela ez guazinora, ez dakiz zer suntsituko dugu, bai, baina ez du ematen aldaketarik dagoenik, edo behintzat nik momentuz ez dut ikusten. Ez da erraza.
Ez, azkenean, bueno, sistema oso handia da, eta aldaketak, suntxitu baino nik uste alternatiba datozela gauza berriak eraikitzetik, ez? Eta, bueno, abiez parte hartzearen kontu honetara. Zarete adibidez gazteriak ze papera izan zuen antiglobalizazio manifestazio haietan, hori ere ematen du, pusika bat izan zala, baina berriz ez dala lehen bezala, ez dala hainbeste entzuten, ez da egit orain berriz txoko txikietan ari diren gazte horiek lanean, gauzaz berdinak egiten, baina ez da egit aldaketa. Egia da, nik hori guraso egentuna daukat, esatu dute, beraien garaietan gehiago mugitzen zirela, edo mugitzeko gaitasun hori gazteo galdu dugula. Bakoitza badirudi dagoela gehiago bere bizitzan sartuta, ez? Esaten dute, gero eta individualistagoa garela. Hori da, individualistak eta, bueno, pasota, gero ezagit, esatu dute. Eta, bueno, egia esan da, agian bai aldatu dira mugitzeko erak, baina alternatibak eta sortzen dira. Nik leheno ez egiten zenuten ere, hor Gasteizen egin diren auzolanak eta horrela nik pentsatzen nengoen ere jai herrikoietan, nola sortzen dira auzoetan iniziatibak haien kabuz gauza mugitzeko, eta gazte asko daude horren atzetik. Gauza mugitzeko erak aldatu direla. Zakit, karo, alderatzen bali madugu leno jendea nola mugitzen zen, badirudi gaur ez garela mugitzen, baina gauza beste modu batetan mugitzen garela, uste donik. Baten batek hau entzuten, esaten baldin bade, ni zoro hauen berri izan nahi dut. Jakin nahi dut zeri buruz hitz egiten ari diren urte hauetan, eta badaukate nora jo, edo ez dago web bat, edo amaia nun izango dugu datorkiguneko berri. Bai, datorkigunea izan nahi du ez bakarrik espazio fisikoa, baizik eta ere virtuala edo, ez? Ordan guk badaukagu gure webgunea, igazteko webgunea, dela bikoitzari gabe, http://eigazte.eusko-ikaskuntza.org/datorkigunea. Zaila, berriz esan berko dugu. Gero bestela ni beti esate dut. Googleen jartzen bari badutu datorkigunea, zuzenean eramaten zaitu gure webgunera. Orduan bestela ere Google datorkigunea. Hori da. Eta hor ikusiko dute gure webgunean, badaukagu hor aurkezpen bat, azaltzen duguna zerren datorkigunea, zintzuk diren gure ekintzak, gazteen parte hartzearen inguruan zintzuk izanen diren bilerak, ze aditu etorriko diren, eta gero beste atal bat urrengo blokearen inguruan, gazteriak dituen arazoen inguruan. Gero ere hor daude ikusgai kideak, alde batetik batzorde zientifikoko kideen kurrikulum txiki bat daukagu, argazkikin eta bere kurrikulumarekin, eta gero ere beste leku bat ikusteko kideak zeintzuk diren lurraldeka. Orduan Araban ikusi dezakegu, adibidez orain nik aurrena gailuaren aurrean nago, orduan klikatzen badu lankaren gainean, agertzen zait bere argazkia, izena, ze adin daukan, nondik datorren, ikasketak, oraingo jarduera eta bat. Gero badaukagu ere beste leku bat babesleentzat, zeintzuk eman diguten babesa. Eusko Ikaskuntza, Gipuzkoako Diputazioa, Eusko Jaurlaritza eta Kutza. Hori da. Eta gero ere baditugu atxikimendua eman dutenak, oso garrantzitsuak direla ere guretzat. Badaukagu ere adibidez Nafarroko Kutxak eman du bere proiektuarekin, zuk erabakitzen duzu proiektuarekin atxikimendua. Nafarroako Gazte Kauntziluak, Konkordiak, Gaindegiak ere eman digu atxikimendua, hor baditugu batzuk. Gero dago beste atal bat ikusteko berriak, eta intraneta hori bakarrik izanen dela datorkiguneko kideak erabiltzeko. Baina, esan bezala, gure asmoa da, ez bakarrik parte hartzaile, datorkigunean parte hartzen duten entzat webgune bat izatea, baizik eta zuk esan duzu moduan, ezakit, egonen da jendea interesatuta dagoela gure aktibitatea zein den ezagutzeko, ez? Orduan hor webgune horretara jo dezake eta hor gure bileren aktak zintzilikatuko ditugu, adituak ere ze aditu etorriko diren, eta bar. Ze zaila da, horrelako ekintza batean diru pribatua sartzea, ez da? Bai, zaila da, bai. Beti ere zaila da,
bueno, badakizu eusko ikaskuntza... Kirol gazteari buruz ari gara, kirol lehen da potente horietako bat. Bai, horrelako asuntuetan, ez adibidez, esaten denean ezakit, musika festival bat edo beste ordenagailuen inguruko elkartzen direla hor informatikaren inguruan, ez? Orduan hor ikusten dituzu, baina horrelako ezagit lekuan, ez? Gazteak biltzen direla pentsatzeko, ez da inerreza. Agian egin behar duzue garagardo egun bat tartean edo horra animatzen baldin bada baten bat edo? Edo kontzerturen bat, ez? Amaiera ekitaldian kontzerturen bat eta hor gero, bai. Bukatzear gaude eta amaitzeko. Ze espero duzu, Blanka? 2013an ze espero duzu? Ze espero duzu zure kasuan, atera hemendik edo... Bueno, kompromesua daukate aurten, ez 2013 hori da. Eta ez dakite gainea ja adin bat daukat, eta ez dakite urte horretarako ailegatuko naizen, ze 30 urte markatu da hori topea. Bueno, jendea ezagutzea, ondo pasatzea, aikastea eta aldudan guztia aportatzea, hori da espero dudana. Ez da lagutxi. Ez da guti, hori. Blankak laburbildu ditu gure helburuak, horiek dira, azken pinea. Asier? Nagusiko gaztea hauek, entzutea, eta gero ni behintzat ere ikasten ari naiz prozesu guzti honekin. Lehenengo esperientzia izango da, horrelako esperientzia bat ez da inoiz egin Euskal Herrian, hain beste denbora eta... Ni behintzat ez dute ezagutzen. Ez da nik ere. Olako, gainean, nola baiteko formaltasun eredu baten barruan, eta eusko ikaskuntzatik gainera, nik lehenengo aldiz behintzat ezagutu dutolako bat. Eta espero gazte ere gustora ibiltzea, ez izatea soilik, da hausnarketarako foro bat, baina baita ere, helburu nagusia da, ekintzetarako ere praktika bat edo hausnarketa bat eskaintzea, ez? Eta gero, beraiek gustora ibiltzea, eta guztion artean ikastea. Bueno, eta eusko ikaskuntzaren barruan, baten batek sinestu du, hau garrantzitsua dela, gazteriaren papera ere horrelako entitate baten barruan, ez? Amaia, eta eusko ikaskuntzaren irudia beste entitate batzuena bezala, behintzat hor zuzendaritza taldean beti ikusten ditugu aurpegi batzuk ja nahiko heldua guztiak, gizonen presentzia emakumena baino asko handiagoa, hau pizkanak ere aldatzen den? Bai, hori da helburua, ez? Esan bezala, hasieran esan dudan bezala, Gazteria departamentuaren helburua da gazteak gerturatzea. Beitu Gazteria departamentua instituzioetan ze garrantzi gutxi dauka. Bai udaletxetan, zein diputazioetan, Eusko Jaurlaritzan, edozein administrazioetan, Gazteria departamentua hor dago, baina ez da departamenturik garrantzitsena, ez da bentsatu ere. Hori da, horrela beti gertatzen da, eta beti esate dute ez, gazteo garela etorkizuna, eta nik beti pentsatzen dut ze etorkizuna, gu gara oraina ez, orain gara gazteak, eta orain daukagu baitugu gauzak esateko. Eta gure helburua hori da, gaztei ahotsa ematea batez ere. Ondo da, datorkigunea, honen berri ere izango dugu, datorren ez bakarrik, hilabeteotan, urteotan. Eta beraz, hiruei, hasieratzenik Ugarte, Blanka, Lope de Juan Abaz eta Amaia Nagusia. Hiruei, eskerrik asko eta beste bat arte. Zuri. Agua. Eskerrik asko. Agur. Eta datorren asteburuan berriz egongo gara. Hemen, eusko ikaskuntzaren mai ingurutan gaia batek daki, baina seguru interesgarria izango dela. Ordura arte, aio.